Gazteak gara, gaude gutxi gora bera 40 kidez osatuta, eta, institutuko ikasleak gara gehienok, eta pasaren urtean batez ere jaietako kuadrietako giroa ikusterakoan, erabaki genuen kuadria bat osatzea, giro horren parte izateko. Hainbeste ekintza izan ondoren, inauteriak edo orain San Pedro Pekoak antolatzean, konflikto asko sortu dira, eta azkenean izen asko atera ziren, eta bozkaketa bat egin ondoren Astiak izena aukeratu genuen. Nik uste dut, Chill Mafiaren edozein abesti agertuko dela, ze azkenengotan oso sasoian dagoen talde bat da. Gaur egingo ditugu bi, kuadriako 6 egongo dira hor txosnan, eta gero jaietan gehiago egingo ditugu. Nire ustez, jantzi guztiak oso politak dira, eta ez dut uste badagoela itxusia den baten bat. Gure kuadrian ikusi dugunez oso zaila da izena erabakitzea, beraz guztiak oso politak dira eta balio dute kuadria baten izena izateko. Nire ustez, aurtengo jarduerarik divertigarrienetariko bat bada MotoGP, oso farregarri izan daitekelako. Gure ekintza punk art deitzen da, eta izango da pankarten arteko lehiaketa bat.